Mamua ikastolara doa betirako, susto bat eman digu guri zigortzeko. Pasillotan taberan barrez gaudelako, hemen izango dugu ordu askorako. Mamuak azterketara apurtu egin dit, ta zuzendu ezinik, nago ni orainik, ta umean egarrez gelditu ezinik, mamua eskutsatzeko gogu arrakandik. Beti bokara jarten dago ikastolan, baina arratsaldean triste jarri nintzan, ta botila bokarta ez egon motxilan, meriendatu gabe nago ikastolan. Gu gara mamu batzuk izu dugu atsegin, jendea izutzea dugu zeregin, azterketan apurtu bokatekin egin, alderen egiten susto bat eragin. Ondo